Bienvenidos a Durangaldean Jaiero. Hoy nos hemos acercado a Isurtza, que celebra sus fiestas desde la semana pasada. Ahora van a comenzar con la tortilla txapelketa. Vamos a ver qué ambiente hay. Bueno, gaur ointxe aukingo zue tortilla txapelketie, hemen ja useingo zue badau, giro politxe, zezain zenka honei buruz. Bueno, izeten da egun potentiez, jente anima huitzen da asko. Tortilla txapelketa eta luartzegaz ere bai. Eta, bueno, ja, hile azken txupinazue dala eta bihar ja, izango da jubilauen eguna. Eta ja, Baskaria eta egiten dugun musen txapelketa be bai. Zelan joen die jaiak jente asko, giro politxe izen da, egura dixe besta oso ona gaur behintzet, baina bueno, ez? Gaur ez da egon ona, baina pasan hastien oso ona, eta Santagedako hemen eguna nagusiena egon da jente pilo bat, eta denpora honaz, hori bildurra eukin jogu, baina denpora honaz. Orduen posi zauzie bebai zelako isaeriero aukin dauzen jaisek, eta bebai Isurtzatik bebai defendatzen da, el no es no, ezetza beti da ezetza, eta guri guztetan jaku beti lema hori bebai aldarrikatzi edo, ez da? Gu programien ipini dugu Isurtzako jaiak ondo pasa, baina ez pasa. Ondo pasa, pasatu gabe, ez da? Hori. Vale, Venga, eskerrik asko. Bueno, a ver, esan dozkue zuek zariela pasadan urteko irabazliek tortilla txapelketiena. Aurten be, usein ego zue da, baina zeako espektatibak. Bueno, ez dakit. Amarri jaten emati, nahiko lan zaile da. Txapelketi irabazti baino zailo, igual. 35 tortilla dauzela esan dozkue, erreza beste izango, Ez da erreza izango. Baina, bueno, saiauko aldan ondo nahien da. Zein da zure sekretu, a ber, esan alba da, esan alba da. Neze, tipulie, netzako. Ani uste da jatako tipuliak. Tipulie ondo ekie eta pazientzixe. Ez da, eta noz hasi zari ja honekin, ze ja ixe patati egin dau? Seikerdik edo hola. Osa, orduen lana beba dago hemen, hombre, lana, ezke hori da sekretua, pazientzixe. Momentu ze itxura ona edo ez? Ondo. Gero de probiko dugu pizkat orduen. Vale, torri. Vale, sorte hon. Bueno, ikusten gabitz bebai, zeuek hemen zabizela tortilla gozo bat, eiken useine be, eske kriston useine dago hemen leku danetan, zelako espektatibat bentzet, itxura ona baduko. Bueno, pues gure asmoa da hemen afaltzi eta bueno, pues aurkeztuko dugu tortille eta bueno, pues irabazten badau, pues perfecto, bestela, pues kuadrillan afaltzi. Gero gainera luartz daue bai girue pixkat girotzeko geixau alba da, ez da? Egualdia dakagula horia, baina bueno, bai, primeran, oza... Bueno, baina frontoian ta. Bai. Frontoian. Isurtzan dakaguna da frontoia handia eta bueno... Aprobetxetako. Hori da, danak sartzen gara. Eta gero bestalde, esan dozku eta askotan da gabiz aldarrikatzen jaiero eta jai guztietan, dauen lema, ez? No es no, ezetza beti ezetza, Isurtzan uste dugu behintzet ez dala egon inongo matxismo ero horrelakorik, defendatzeko beti, ez da? Ez, hori da, bueno, Isurtzan ez da gertatu eta espero dugu ez gertatzia. Orduan hori argi dakagu. Hori esan dozku alkatiak bebai, ez? Ondo pasatu gabe, eta emonten dago hemen ondo pasatzen zabiela bakarrik, eta hori ona da. Bai, hemen egoten den girua azkenean da, familia, kuadrillak, azkenean danak elkartzen gara, danak tortilla bat bi idu edo lau, zehozera gero afaltzeko ekartzen dugu, edo tomatia, edo Isurtzako pernilla gozue dagoela. Hori be probiko da, pernilla be bai. Oso gozue dago. Eta, bueno, gero afaldu, eta afaldoztian, luartze pizka bat dantzain, eta gero etxera. Ze Bizarroinoko jaizak ez dira maitu. Bizarroinoko beste ermitxa baten dakagu mesa, dantzaritzak, gero bebai pertsona nagusien eguna zela danez, badauz gauza batzuk. Orduen be, jentie anima uleke etorteko hori nio badauelako. Bai, aukera badago hori nioko. Egiten duzula, mila dizimola, ignorantzirela, erraiten zandala, bertzetik naizela, faltsuki mintu zira. Zazpi urtez beti,
zelako, usaingo zue amentik be bai. Bueno, hortan saiatzen gara. Baita, momentuz be bai, ba hori, batzuk ja tortille da bizize bukatzen, bueno, patatia bintzat. Zu igual astirotxu gau, baina astiro eta ondo, Ekiot kristo bat honegaz egazagaz da txarto. Bueno, olako bebe txarra die. Bai, bueno, lantxien megit jogu eta orduen beti kontrolaute ezin leke eukidana, osea, que, bueno. Hase, hemen, zelako giro politxe be bai, gero luartz dauela eta jentia anima utez da. Bai, beti, urteo jendeak izan urtzo, eta torrela, orduen, ondo. Piki beti dau, da ia nokitxago bie. 35 tortilla da, zein ez da erraza. Bai, eta beti ez da birazten erenak, osea, honenak ez da birazten. Bueno, eta orduen be bai gainera ona deko zue, eurisi xende be, kristolako frontoie. Bai, ondo. Bai, horretak ondo dau. Orduen ze, ba anima utez. Bai, urtero anima bitxena, lehenengo urtien nire bane podiume, eta ordutik ez dute zein, baina, bueno, tema ahí. Bueno, ba, sorte hon. Vale. Bueno, ba, zelako giro politxe dauen gaur, ikusi gu zainbat tortilla, zuepe bai hemen pernillak inzase, ze giro politxe gaur, ez da, izurtzan. Gudanetik ekartzen du, gero, aleginek egin dugu guztanak, baina irabazti ez da erreza eta ikusiko, Bai, gainera, 35 tortilla daz, ez da gitxi, asko da, baina, bueno, espektatibak, zelako edoie, onak, txarrak... Onak, ino zen jogu 3. postue, osea, que onak, aurten Ba, lehenengue. Hordeko zue, pasaran urteko lehenengo postue, hor, piki edau, ero? Ez, zautze duguz, baina, bueno, nos benka begiratxo bat eta ikusiko, Bueno, eta bestelan be bai, gero luartz dau, ba, pixkat musikia, giro politia dau, jente asko, gaixena amengua, baina horrek be bai herri girua be eitzen dau, orduen politxe izango da gaba ez, momentuz behintzen? Bai, gero afarixe ingu, ero zertik hau danon artien, eta gero aputxo bat dantzan, eta danetik. Ja planazo, ez? Bai, arratzaldie pasau eta ja gaber arte. Vale, bai. Un argentino en Izurza participando en una tortilla chapelqueta. ¿Cómo se come esto? Bueno, esta es la primera vez que venimos y a ver qué hacemos. La primera vez, venimos a aprender también. Aquí tenemos que nos rodean, por lo que veo, viejos titanes de la cocina de aquí, de la cocina vasca. Sí, hay 35 tortillas, mucha gente aquí preparándolas, que luego también habrá que probarlas a ver si están buenas, porque 35... Tiene buena pinta. De momento buena pinta, ¿la tuya qué tal? Bueno, ahí nos salió, a ver qué dice el jurado. Igual de última la vamos a comer igual, así que pasamos un buen momento con la gente. Sí, ahora llega el momento crítico un poco de dar la vuelta a la tortilla, la gente está un poco más nerviosa, pero bueno, ¿vosotros habéis dado la vuelta ya? Sí, la hemos dado la vuelta y bueno, la he liado un poco, pero salió bien. Por lo que veo tiene buena pinta. Hemos visto que había algún problemilla por ahí que se pegaba, en vuestro caso no, ¿no? No, en nuestro caso no se pegó, salió Bueno, bien. entonces tendrá que estar rico. Se fugó un poco por el costado, pero va a quedar bien, Visible, ¿no? Visible. Visible. Vale. Negua
Oier, geratu zara, 3. geratu zari zure tortillakin, posik egongo zara, ezta? Bai, hau no eratu eta egotiko oso ondo kakat. Horretiko niri bazkeretu noera. Norari goratzea be bai bilatzozuz. Bai, goratzea noere, bai. Bueno, eta be bai, orduen posik egongo zari, 3. postue, lehenengo postutik gertu, baina bueno, postu ona da, Lehen esan doztezu irabaziko dut, bueno, irabazi ez, baina hor. Bai, eta azkenen tortiak ez dut egin, ni tortia egin niri osaba egin tortia, bai. Bai, eta gainera gozure tortille, ezta? Bai. Proba imika dugu gero be bai, ezta? Bai, a ver, zelan dago.